Kaixo Joseba, badakizuen bezala Loli, zein argarate naiz. Gorbeia lora zaintzan gaude, Txabarri binean, eta udara bukatu da eta gure landare gaixuak pixka bat sufritu egin dute. Gaurkoan ikasiko dugu nola txukundu, ongarri eman, ureztatu eta bar, berriro goxo eta kontien egoteko gure landareak. Ikusten duzuen ere landare gaixuak nola dauden, berdin da, lasai, alden moduan txukunduko ditugu. Hau oso normala da, Udaran bero egiten badu itxe egiten ditugu, landariak ilunetan daude, gero oporretan joaten gara, ureztatu de ala-ola, eta bueltatzen garenean hau gertatzen da. Bai etxe barrengo landariak eta kanpoko landare batzuk ere begira nola ditugun. Orduan, adibidez, hasiko naiz, dali hau. Dali hau da patata bat da, bulbo errebola bat da, eta gaixuak nabari du kaso hondirik ez diogula egin udaran. Zer egingo diogu neri? Begira, ustelduak ditun loreak kimatuko ditugu, moztu, besterikan gabe, kenduko diogu. Osto batzuk ere baditu hemen bian, hau ere oso normala da, zertik argitasuna beraino ez da ongi sartzen, txukunduko dugu, eta dalia honek eman du udara guztian lore pila bat. Eta hala ere, fijatzen baldin mazeate begira, txikilak zenbat heldu diren. Baina egia da, hola ja pasaren lehortu den lore honek ez du ezertarako balio eta landarieri indarra kendu egiten dio. Orduan besterikan gabe, txukundu pixka bat, ongarria botako diogu, baina ez diogu betiko ongarria botako. Bota behar diogu humus bat. Nik dakaten hemen da, xixarian ximaurra. Ongarri pixka bat gehiago botako diogu, gogoratu humusa dela, eta orain, lan berdina egingo dugu etxe barrengo landariakin. Gure zinbidium variedade hau txukunduko dugu. Tutoreak dire loria hiltzen duten makiltxo hauek aterako ditugu, kenduko diogu, eta lehortu diren lori horiek, hauek bai azpiezpetik moztuko ditugu, eta betikoa pikin bat ureztatu, ongarri pixka bat emango diogu, eta bisitu egingo da gure zinbidium landarea. Gure potos gaixua ere ikusten duzue, triste egondu da, ilunetan egondu delakotz. Orduan, berdin, garbituko dugu txukun, ongarri pixka bat emango diogu, eta hemendik hilabete pare batera, potosa goxo egongo da. Hau da, katriste izena du gaixuak eta nahiko triste dago egila esan. Nik uste honek izan du baita ere, argitasun falta seguro, orduan, gu ezala, nire ilunetan nagonean triste nago, hauek ere argitasuna behar dute. Dakagu hemen orkidea bat, kasu hontan kokedama bat da, eta kokedama horreri gertatu zaio, gorodlioa lehortu eginda. Hau batez ere behar dugu, pikin bat moztu, ongi ureztatuko dugu, egila da, oinen lehorra dagonean, behin botata ez da nahikoa. 3-4 egunez botako diogu 2-3 aldiz egunean gutxi, baino poliki, ongi guzti arte. Eta bukatzeko baditut 2 guzmania, tali honetatik lore bat ematen du, orduan hori moztu egin behar da, ongarria eman, eta aterako da beste ume bat, guk deitzen dugu beste ume bat aterako da ez hemendikan. Nola hemendikan ez den aterako, hori bai bebetikan moztuko dugu, ongarria eman, eta listo. Martxo apirilerako edo berriro loratu egingo dire. Ikusi duzuen nola txukundu ditugun, goxatu ditugun gaurkoan nire landariak. Hemendikan ari dire eskerrak ematen eta esaten gustura daudela. Fijatu zaitezte zuen etxean nola dituzuen landareak, eta behar baldin badute, txukundu, goxatu, ongarria eman, eta ikusiko duzu zeinen gustura egongo diren. Bai landariak eta bai zuek. Gaurkoan onaraino mila esker.